Cantabria ontzian, Borja Gomez eta bere mutilak, hor balantza desiente. Baldintzak ere petralak. Ia orain, Miguel. Zazpi eta berrogeita zazpi. Urdaibeik jotzen duen baborrera, edo ez, zer erabakitzen duten? Ba, begira, Urdaibeik azken ziabogan astiller hori 9 segundu. Orain, 7-8. Nik uste dut Astillero asmatzen ari dela ziabogetan, Azkeneko bitan behintzat. Astilleron gazte berriak ere badira, baina veteranoak ere bai. Eta oso patroi txukun eta egokia, Jimeno. Eta entrenatzaileak ere, nik uste dut gauzak zentzu handiz egiten dituen entrenatzaileak arro, aldaketa oso gutxi egiten ari da, blokea mantentzen ari da, badaki bere liga orain uztailean dagoela jokoan, eta hor ari da, puntuari irabaziz. Hauentzat gaur San Pedro hori puntua jatea garaipen bada. Ikaragarria. Orain 9. da Astillero 21 punturekin, San Pedro 20 ditu. Eta gaur beste bat sartuta, bate daki gainera, hor beste ontziren bat ere joan daiteke, gero azken zelkapenean. Bitxan da falta dira, gogoratu. La Caixa bandera dugu jokoan hemen Pasaiako portuan. San Miguel Ligaren 6. jardunaldia dugu jokoan. Eta 6 luze eta bozia boga estropada honetan luze bakoitzean 926 metro. Urdaibaik Astillero hori 8. San Pedro erori da azken biluze hauetan. Orain 14 segunduko atzerapenarekin. 37 pala Urdaibaik. Eta Astillero Urdaibaik uzten ondoko kaletik. ¡Pégale! ¡Atrás! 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 ¡Vamos, bolito! ¡Acaba! ¡Y acaba! ¡Y acaba! Txatuko dute Bermeotarrek, zer arraio gertatzen da hemen. Urbilegi dira gaur aurkaria. Begira horra izia, aurrez aurre. Indarri gabe, Ibor. Indarra galdu du, momentu batean, beste batean kolpe latza. Alaxe da, estropadaren bu. Eta bigarren kaletik sartuko da Gorka Aranberri, Bigarren pixka baborrera jodu, bigarren da hirugarren kalera. San Pedro torri da pixka bat estriborrera. Bermeotarrentzat da txanda. 7 segundo Astillerori. Urdaibai. Orain, amaitu dugu Bizkaiak 20-28. Garbi Astillero bigarren, 6 segundura, 20-44, oso luze ona, Kantabriarrek egindakoa. Orantxe, San Pedro 20-41, 12 segunduko atzerapena San Pedro tarrentzat. Eta eutxi egin dio bere kaleari Borja Gomezek. Eta hortxe dator. Naturaren aurka lanea. San Pedro bukaeran erori da. 14 minutu honak egin ditu. Pero Astillero korre eman dio kolpea. ¡Ahí va Carlos! ¡10 últimas! ¡Una! ¡Dos, favor! ¡Tres, favor! ¡Cuatro atrás! Hemen dator Borja Gomez, bere mutilak gehiago animatzen, gehiago eskatzen, azken txampan. ¡Dieta proa! ¡Pasa meta! ¡Pasa meta! Bai orain, gutxienez orea mantenduz burua makurtu gabe. Hauxe gara eta duguna eman behar dugu, kito. Eta raunean urruti bai, minutu eta gehiago galduta buruarekin, baina itxuru oso eta bere itxura bat ematen da bere erritmotan eta bar. Horrela erori behar da. Hori da, ontzia ez da bil, badakigu, baina plazara etorri eta erakutsi behar erakutsiz. Saiatu. Hemen San Pedro tarrak, etxean zale aurrean, tira referentzia Bermeotarrena da. Bizkaiko txapelketa irabazi dute aste honetan, eta baita ere, gaur lehenengo txanda hemen Pasaian. Iragarkientza tarte bat eta berehala, bigarren txanda lehen kaletik Kabo, bigarrenetik Portugalete, hirugarrenetik Zierbena eta laugarrenetik San Juan. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Pasaian gara, San Miguel Ligaren 6. jardunaldia dugu jokoan, La Caixa bandera eta astear da bigarren txanda. Lehen kaletik Kabo,
bigarrenetik Portugalete, hirugarrenetik Zierbena eta laugarrenetik San Juan. Eta enbatatxoa izan dugu hemen eta horretxek markatu du lehen txanda, atzerapen pixka batekin eta ea orain. Bandera txuria goian, bandera gorria eta bai, hasi dira Jaun Andreo. Badoaz. Kanpokaldean nolabait, kanpokaldean diote portuaren beste kaldean, mugimendu pixkatxo bat bai. Kanpoan izango zen gehiago, itxaso zabalean. Bueno, azerrote zegoen. Hemen bintzat nabarmen garbiago, lehenbiziko txanda atera den baino, garbiago. 21,1 bataz besteko abiadura haizeak lehenengo txanda. Ipar mendebaldetik gehien bat. Eta lehenbiziko 8-9 minututan bilturgarri izan da, Portugalete estropadaren buruan, branka sartuta. Aizperro oraindik ez dago errekuperatuta. Baina, hortxe doa. Atzo entrenamentuko eskorra egin omentzuen, baina gaur ez da sartu ez. Hemen da Kabo. Kabori dagokionez, Gustavo Vázquez prestatzaile, Alfonso Díaz patroilanetan eta gaur Piñeiro falta da. Aldaketa gehiagizta egiten ari, eta batez ere espaldeko jendea eta atzekoak eta jende harina aldatzen ari da, eta haure gauzak tiento handiz eginez Gustavo Vázquez entrenatzailea. Hemen Portugalete, Aizperrok prestatutako kuadrilla, eta aipagarria, Portu Laurrume Paorra, hortxe dela berriro barruan. Pasaden igandean, Donostian, 3. egin zuen, kuadrilla, berbera, 4. tostan, Paorra sartuta, eta esan, kanpoan geratzen ari direnak, Manuela sarte, eta Pedro Lazapatino direla. Azken egunetan, sakrifikatu, nola gaiti izaten. Izan dezagun, Portugalete, Bizkaiko txapelketan, 4. izan zela, Urdaibai nagusi, Kaiku 8 segundora, Zierbena 3. 25-era, Portugalete 30-17. Zierbena aipatuta, hementxe dira, demoraldia egiten ari dira. Askotan esan dugu, hauen negua, gogorra eta serioa izan dela, Zuntzunegiren agindutara. Hala ere, gaur, esan behar dugu, lehen luze honetan asko sufritzen ari direla. Zierbena 3. kaletik doa, Portu buruan, Kabo segundu batera, San Juan bostera, Zierbena 7. Tartetxoa da, Igon? Bai, eta harrigarri egiten zait, Zierbena 3. kaletik joan da, onbeste denbora galtzea Zierbenaren inguruan izan gaur, Iker Pascual geratu dela kalean kontranketik ibilien mutilia eta estropada guztiak jokatu dituen. Hemen Joseba Fernandezen mutilak, eta begira ari gara, espadan azken orduan aldaketa izan ote den ez, baina Joseba Fernandez kanpoan dago. Oker espanago, iaz, eta bestela berak zuzendu nazala, estropada guztiak jokatu zituen, ligakoak, eta gaur kanpoan geratu da, eta bere ohiko rotazioekin jarraitzen du. Ea da, Kabo Porturen parean, 2:43, Urdaibaik 2:41 markatu. Hortxe dira bakain gainean denboretan. San Juan 6, Zierbena 7. Kabo da Cruz orain estropadaren buruan. Hori agintzen digu GPS, hori adirazten digu. Kabo da Cruz beraz estropadaren buruan, momentu egokia. Hau Gustavo Vázquez haien prestatzailea pantailetara ekartzeko. Sí, tal como está la mar, por ahora en calma chicha y parece que no va a levantar mucho más. A lo mejor a medida que va transcurriendo la regata igual sí que va un poquito más el viento, pero no nada significativo, lo que parece a simple vista. Y luego es una regata muy de vatios, mar en calma, 5 viradas, intentar no cometer errores en ninguna de ellas. Y eso está para un equipo potente y intentar hacer el mejor papel posible, a ver si somos capaces de coger un puñadito de puntos y irnos con el máximo de puntos posibles para Galicia. Esaldia, lehenengoa, ez dugu kontuan hartuko, hori estropada atarian grabatutakoa zelako, noski, gero bere mutilegin ari da, hor prestaketa zuzentzen eta bar, baina bigarren esaldia, eskaini dugun zati horren amaiera, hori bai mamitsua, puntu batzuk, eta orain, bitxandetako denbora gurutzatuta, garbi dago, Kabo
Urdaibei baino 14 segundu bizkorrago. Pentsa, Ze aldaketa txanda batetik beste. Hori da, horren kontra ez dago ezer egiterik, eta horrek, datu horrek... 4 minutu eta 42. Hori da. Ikusentzuleo goian erlojua. Eta balizan, hasi besterik ez da egin hau, eta ze tarte ikaragarria. Hori da. Hau, besteak beste, Urdaibeiren kaltetan doa. Hori da, baina Urdaibai, kabo baino 3 segundo pizkorrago zenan, eta 2 minutu terdian, galdu ditu 20 segundutik gora. Horrek dena esaten du. Txanda honetako lehendabiziko protagonista ekarriko dizuegu, José Manuel Ortiz, Zierbenako ordezkaria. ¿Tú crees que las condiciones son mejores en esta tanda que en la primera? No lo sé, porque la verdad es que por abajo nos han sacado un mundo los de la tanda anterior y ahora les estamos recortando, ¿no? No sé, veremos a mitad de regata, porque luego sí que ha habido una calma importante, a ver qué es lo que puede pasar. Lo importante es que no vaya más, que se quede aquí, porque ha habido un momento que ha estado esto muy peligroso, ¿no? ¿Qué le está pasando a Zierbena hoy por esa tercera calle? Bueno, estamos ahí peleando, todavía no hemos hecho, vamos a hacer ahora 30% del recorrido, ¿no? Y bueno, nosotros seguimos, vamos recortando y con ganas, ¿no? Con ganas. Igual el miedo que teníamos era que como este fin de semana hemos tenido, vamos, el miércoles tuvimos el Campeonato Vizcaya, pues que podíamos pagar algo, pero bueno. Y luego lo demás, pues que aquí estás con los mejores, ¿no? Pero bueno, ahí estamos poco a poco. No faltan las ganas y suerte. No, a ti, hasta luego. Erne, denbora iraultza dugu eta txanda batetik bestera. Bigarren ziabogan, aurreko erreferentzia, 6 eta 53koa izan da, San Pedro eta Urdaibeiren. Aurretik sartu da Kabo bera. 6 eta 27, Portugalete orain, San Juan gero, eta Zierbena azkena, baina bi hauen artean ere diferentzia oso txikia da. Portugaletenen buelta gustatu zeipa horrengoan. Kabo kerez du txarra egin, Ez aurretik sartu da eta aurretik irten da, baina segundu batean dira biak. Horren bira ere igo da tartea, eta San Juan eta Zierbena atzetik. Burruka dago. Eta Urdaibaik, Kaborekin, bigarren luze horretan, 27 segundu galdu ditu. Pentsa, 27 segundu, 3 minutu tardiko luze batean galdu du Urdaibaik, pasaren txandako indartsuenak Kaborekin. Ez dago dudarik, asko aldatu dira baldintza. Hau da kirola, eta hau da estropa del mundua. Hau, arraun elkartera hurbildu eta lehenengo hilabetean ikasi beharreko kontua da. Hala ere, Kabo eta Portugaleteren arteko lehia ikaragarria izango da txanda honetan. Segundu bateko tartean dira, Jaun Andreok, eta gero San Juan eta Zierbena ere 2 segunduko tartetxoa. Gaur Portugalete ere, ligan bigarren aldiz eta bigarren egunez jarraian, estropada polita egiten, Galizian bi egunetan eta Bartzelona etzuten asmatu itziren ari edo nahi den bezala esango dugu, baina gaur momentuz bintat oso txukun. San Juan laugarren kaletik aritzen bado aurrera, San Juan laugarren kale horretik, Arantzarregi daukagu hemen, ordezkarien armaia honetan, denbora pixka bat galduta, baina bueno, aldiak ez dira oso nabarmenak ez da. Ba, ikusten da Zierbenakin borrakan gaudela eta aber nola bukatzen den. Baldintzak aldatu egin dira, zeharo gainera, txanda honetakoek denbora hobeak markatzen nahi dira. Ba, Eleno galerna ondia eta du eta ikusten da talde denbora honagoa daudela egiten eta ikusiko dugu aber nola bukatzen dugu. Ba, ikusiko dugu, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Juan, Zierbena baino segundu pare bat bizkorrago, Horma Zabalen agindutara. 36 pala terdian. Eta Kabo eusten. Eusten eta gainera ez dira erortzen diren hoietarikoak. Alfonso Díaz patroia hortxe, pinganillo bidez entzun, oiua gero, eta eusten ari da, bai jauna, Boiroko arraun elkartea. Kabo ere, San Juanen erritmotan dabil. 36 pala terdian. Eta Portugalete, pixka bat, 36 palar dio bakarrik, berago, Portugalete. Lan erditara ez dira heldu eta oraindik asko falta da, baina Kabo Urdaibei baino 21 segundu bizkorrago dator. 1, 2, 1, 2!
ikusten duzu, haizearen eragina ere nola aldatzen den. Eta, ea ba. Kabo bera aurretik. 9:40. 10-0 markatu du lehen Urdaibai. Portuk 9:42. San Juanek 9:50. Eta Zierbenak segundu pare bat gehiago, 9:52-ren buelta. Gaurko estropa dau planteatzea entrenatzaileentzat eta ez da bat ere erraza, beste Ziabogekin. Gaur egun Ziabo bat danak erasotu egiten dira 10 batekin sartzen da, eta nik uste dut luzeetan, kruzero abiadura hartuko dutela, eta pixka bat erritmoa igotzeko edo erasoa jotzeko, Ziabogaren zai egongo dira, eta horrexek egiten du estropa dago gorra. Ontzi bateko errenta mantentzen ari da Galiziako ordezkaritza. Hor dira Boiroko gizona. Esan dezagun, aurten Kabo Kruzek, oso kuadrilla harina duela. Zehatz mehatz ez dakik gutatua, baina ligako harinenetakoa bai. Treneriletan eta aritu zirenean, 63-64 kiloko mutilak erabili zituen, treneriletan domina lortu zuten, eta orain ere zertxo bai eta aztunxago izango dute, askoz gehiago ez. Orda zerkapena, lan erditan. Eta begira nunden Urdaibai, lehen txandako garailea. Bigarren txandako denak aurretik. Eta burruka binaka dugu. Kabo eta Portugalete, Kabo aurretik. Eta gero San Juan eta Zierbena, segundu pare bat bakarrik hauen artean. Hor da Zierbena. ¡Se quedan, Berna! ¡Berna, mírales! ¡Que se quedan! ¡Atrás ahora! ¡Atrás! ¡Atrás, Versailles! A ver si hay reacción. 10 paradas giro, ¡Con piernas! Garma entzuten genuen azpitik. ¡Ahora! ¡Una! Eta hortxe jaun Andreok burruka. Kabo eta Portugalete, San Juan 10, Zierbena 13. Eta injustu ere, Portugaleteko ordezkariarekin gaude hemen, Javier Fernándezekin injustu ere. Bueno, Javier, parece que las cosas van bastante bien para Portugalete, están ahí en la pelea, marcando el segundo mejor tiempo, siempre a mitad de regata. Bueno, pues sí, la verdad que es una alegría, ¿no? Ver que poco a poco va funcionando esto, ¿no? Ya teníamos ganas de que no tuviéramos accidentes y que podamos dar realmente nuestro potencial, ¿no? Además, el domingo pasado marcasteis un tercer magnífico puesto que supongo que dará motivación extra también. Sí, bueno, nosotros tenemos que intentar buscar una regularidad. Si somos sinceros no sabemos ni nosotros lo que está pasando, ¿no? Pero bueno, parece ser que el equipo se está uniendo y bueno, vamos a ver qué pasa hoy, ¿no? A ver qué pasa, mucha suerte para la jarrillera. Venga, agur. Javier González hitzak. Kabo lehen tokian dator, 3-4 segundu, jarrillerari. 38 paladan Kabo, Oan leunean. Estu Ziaboga Kabok. 13 eta 12, goian duzue Bermeotarren denbora, 13 eta 56. Beraz, diferentzia ikaragarria da, 34 segundu bizkorrago, laugarren Ziabogan Kabo, Bermeotarren erreferentzia kontuan hartu. Eta maniobra irteeran Kabok Portugaleteri 4, eta San Juan 3. toki hori babesten, eta Zierbena gaur gehiago sufritzen. Segundu pare bat bizkorrago San Juan, Zierbena baino. Baina hor, estropada dago oraindik atzean ere. Bai, hor 3 segunduren diferentziarekin baldin badira, hori azken luzean erabakiko da. Hor duzue, Zierbena. Eta beka aspaldiko ohitura bat jausten diote, Miguel, Estrapua daramate, arraunlari guztiak begira, hortxe alboan, beko braera hortan, galtzen ari den ohitura, Lehen beti eramaten zen, lehen gehienek ez daramate. Kabo Porturi 4, eta San Juan eta Zierbenaren artean segundutxo bat. Eta orain, Kabo Urdaibairi, lehen txandako garaileari, minutu erdia, borobila.
Hau oso albiste txarra da, Bermeorentzat eragina izango duelako, sailkapenean, Bermeotarren helburua da, ahaldala sailkapenean gora eginda liga abuztuaren amaieran 8 honenetan bukatzea, garestia dago hori, oso garestia, eta noski, oso albiste txarra da, gertatzen ari dena, Astillero eta San Pedrorentzat. Lankideak azken protagonista txanda honetakoa ekarriko dizuegu, Mario Vidal, Kabokoen ordezkaria injusto ere. Muy buenas tardes, Mario. Buenas tardes. Hace nada, la semana pasada me decías que vuestro objetivo era mantener la categoría y fíjate, estáis marcando hoy el mejor tiempo. Pues sí, sigue siendo nuestro objetivo, ¿no? Está claro que hoy estamos haciendo una buena regata. No sé, teníamos o queríamos hacer una buena regata aquí por las características, los 6 largos en Galicia ya tenemos cierta experiencia y bueno, estamos contentos por ahora. Es una regata muy técnica, lo decíamos, por tantas ciabogas y me comentas que vosotros ya las tenéis más que preparadas. Pues sí, en Galicia hay más de un campo que se suele montar así que se nos ha dado bien. Bueno, los chicos lo están haciendo bastante bien. Pues como 30 segundos le sacáis a Urdaibai en estos momentos. Bueno, está claro que en la primera tanda tenían otras condiciones, mucho más viento, ahora parece que vuelve a estar calma. A ver lo que hay en la tercera. Mucha suerte para Cabo. Gracias. Hitzak ongi neurtuz eta zentzuzko argudioak erabiliz, Galiziarrak Ibon. Hori da. Eta sarritu dute dagoeneko, 38 paladan doa, Kabo, 37an Portugalete. Horain horrela segiko dute, kruzero abiaduran, nerua aldik eta gehien lantzatuz, eta indarrak gorde edo ziabogan berriro arrankatzeko beharko dituzte. Hemen Makabo, 16 eta 29. 16 eta 57 markatu du Urdaibai. Portugaletek 16 eta 33, hortxe 4 segunduko tartean dira. Eta Erne orain Zierbena San Juan baino tosta bat bizkorrago. Segundo bakarrean dira. 16 eta 44 Zierbenarentzat, San Juanentzat, 16 eta 45. Hauek ere beti Urdaibai baino azkarrago. 12 segundo aurretik. Kabo uste dut, okerra hundirik espada, txanda hau irabazi egingo duela. Bai, itxura ala dauka. Pasaden astean ere azken luze bikaina egin zuen, eta gaur ere itxura ala hartzen zaio. Hor, borroka, San Juan eta Zierbenen artean dago, San Juan darrek estropada ere hau kategorian ezautzen dute, nik uste du laugarren kaleari eutxe egingo duela, San Pedrok lehen txandan ez bezala, segituan ikusiko dugu. Eta estropada ere muaren inguruan beste gauza bat ezan, balizak, hor daukaten koltsoi hori oso egokia dela, eta patroiak baliza botatzera joaten direla inongo beldurrik gabe. Treneruari mini emateko inongo beldurrik gabe. Egokia dira horretarako. ¡Vámonos! En dúas final, 500 metros. ¡Jugo! ¡Dúas, 500 metros! ¡Ferneay! ¡Ferneay! ¡Ferneay, sigue Serra! ¡Sigue! Alfonso Díaz! Kabo da kruzeko patroia. Hori estropada egiten ari direna gorriak. Bikaina, Jaun Andreo. Begira, ontxari dira, jotzen, ontxa. Eta San Juan berriro Zierbeneren aurretik. Segundu pare bat bizkorrago arroxa. Kabo Porturi 6. San Juani 16, Zierbenari 18. Hor duzu egoian zerrenda. Eta kalte handia gaur zelkapenari begira, lehen txandan aritu diren ontzientzat. Enbata izan dugu, emakumen estropada amaitu eta berehala, gizonezkoak astear ziren, atzeratu egin da irteera, baina benetan kaltetuak izan dira, zalantzari gau. Hori da, eta zeharo guztien ari du, Bai hemen barrukaldean eta baita kanpoko palitzen inguruan ere. Begira, Kabo nola ari zaion orain Portugaleteri, tartea zabaltzen, 29 palan, bizi bai arraunean, baina denborak eta mantenduz, ondo, bejonde hiela. Hau da Bilduko dute gaur, Ibon. Kategoria zigotzea, Igo eta bigarren txandan egon kortzen ari den taldea, boiroko hau.
Beti gogoratu behar diegu, batzuk esango dute astuna garela, baina hauek ez zutela maila galdu. Hauek maila utzi egin zuten. Ziklo baten amaiera eta bidaiak eta bar, baina utzi egin zuten. Begira, guztiak estropa eremuaren erdia bilatuz. Baita San Juan ere. Eta San Pedro bere hori egin du. Eta erori da Zierbena. Zierbena erori da bai. Kabo! Hortxe da Kabo! Bai! Kabo da Cruz! Hori bukaera ederra. Aizearen batazbestekoa 9,7. Lehen 21,1. Horrekin dena esana dago. Portugaletek 19 eta 55. 6 segunduko tartea izan da azkenean. San Juan 16ra, 20-0 San Juan darrentzat, Zierbenarentzat 20-0 Txanda honetako motelenak, Zierbenak, aurreko txandako garaileari ia minutu erdia sartu dio. Bai, ez dago zalantzarik. Hor ezberdintasuna. 21,1 batazbestekoa lehen txandan, bigarrengoan 9,7. Gure lagun batek esaten duen moduan hori ikusi nahi ez duenak, gerra nahi duelako, hori ikuste ez duenak. Sobran ditu begiak. Bai. Bueno, jaun Andreok, erreferentzia Galiziarrena da. Cabo da Cruzek 19,8. Jarraian, Orezko txandan lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Tiran, hirugarrenetik Kaiku, laugarrenetik Orio. Hor da behin-behineko zelkapena, orain Merkatal Aholku. Kaborena 19,8. Hor duzu zelkapena. Eta epaimaikoak ontziak prestatzen zuzentzen. Ea ba. Haizeak ez du orain indarrik. Bera egin du, nabarmen. Lehen agortu ditu. Bilduta zituenak. Bandera txuria goian. Herria. Adoa. Tirane jodu, lehen biziko pala bizi jo ditu, Tirane. Tirane eta Orio, aurretik biak. Segundo batera Kaiku eta Hondarribi. Bandera txuria oraindik orgoian epailearena, 19,20. Balekoa da irteera, Orioren branka aurretik, segundu batean lau trainerua. Oso polita irteera hau ere, Ibon. Bai. Aurkezpenekin goaz, Orbañarosen kuadrilla mentxe da. Gipuzkoako txapelketan bigarren tokian geratu ziren Orioren atzetik. 6 segundu. Gaur kuadrilarik ezagunena edo, atera du asteazkenean hor, Gutz Bilbao, Beñategi Azu, Mari Eskurrena, Zagartza zuta bar sartu zituen, eta gaur, azkeneko urteetan eta, estropadarik gehienak jokatu dituen jendearekin ari da Hondarribia. Hemen Tiran, Marto kontraineruan, Dani Perez prestatzaile, David Álvarez titularra berriro, patroi lanetan. Hemen bia nahi, barruan, David Costa eta Jose Manuel Costa, oso histori polita. Kotatuko dizugu, baina ez da hu momentua. Hor da Tiran. Ondo Tiran, oso ondo irten da eutxiz. Espaldiko irterarik onena nik uste. Hemen Kaiku Lutos gaur. Javier Agirro Meskortaren aita hilda. Zesarkada bat hemendik berari eta familia osoari. Haren tokian Salbaino sartu du gaur. Baborrean, 5. tokian ibiltzen den mutila. Eta Carlos Palazuelos espaldan eta estriborrean, titular bat, bi Adrian González eta Kentza Zubiri falta di. Hondarribia jarri da estropadanen buruan, Hori jo orain, 2 segunduko atzerapenarekin, hori markatzen digu GPS-ak. Irudiak ez du hori adirazi, baina badekizue. Segun eta non kokatua dagoen kamera horrek baduela eragina. San Nikolas ontzia hemen. Gaur Errasti kanpoan besteak beste. Errasti Milares, Unai Etxeberria eta Aldape, Ibon Arruti. Eta osartu ditu Alexander Esteban Baborrean, Oier Raizpurua, Sabe, Peña Babor espaldara pasa ditu, eta movimenduak Orion. Orio Gipuzkoako Txapeldun 19,42. Hori izan zen Zumaian Oriotarren markaturikoa.
Hondarribik, Kaikuri 2, Tirani 2-3, Orion Laura. Ea ba, maniobra. 2:41 markatu du Urdaibaik. 3-0 bat, 10 gehiago Hondarribia. Ea ba gero. Nik uste dut orduan aize gehiago izan dela. Eta orain, lehen bigarren txandakoek kontra izan duten hauek ez dute izango. Beste 3 minutu itxarango dugu. Baina hemen esanguratxua, Hondarribia dagoeneko 4 segundo Orio baino azkarro. Hori egiten zait harrigarri. Harrigarri edo, bi oliarren arteko diferentzia handia oso. Hemen Hondarribiarra. Hondarribi Kaikuri 2, Orio Laura, Tiran, pixka bat erori da orain, 5 segundura. 4 Tiran y Orio, pero sin volver locos. ¡Equipos! Beraien ohiko ritmoa. 37 pala eskasean eta 10-ekoak eskatuz Joseba. Sí, ¡Volkat! ¡Aurea! ¡Aurea! ¡Aude jutira! Amunarriz gozatzen ari da. Hondarribia Kaikuri 3. Hondarribia beti izan da fin. Orbainen hausen lana beti azpimarratu izan dugu, baina egia esan erreleboa ere ez da makala. Eta Hondarribiak maxutasun ikaragarria du. Patroiona, arraunlari trebeak, aurrekalaria ere, oso fina maila, handiko gizona, Txalo Carrion. Eta hor, belanunaldi bat osatzen ari den jendea, askotan Oser Zaldai, Asier Puertas, Inigo Bertiz, Gonzalo Carrion, urteak daramatzetena, eta Hondarribian lan bikaina egiten ari dena. Orio eta Kaiku orain gerra bizian. Balankideak txanda honetako lehendabiziko protagonista ekarriko dizuegu, Iñaki Arostegi, Orio ordezkaria, lehendabizi zorionak, Gipuzkoako txapelketa irabazi eta nola ekiten zaio gaurko estropadari? Lehendabizi eskerrik asko, Gipuzkoako txapelketagatik, esan dezun bezala irabazi genuen aztazkenen, bigarren urtia jarraian eta oso pozik alde hortatikan. Gaurko estropada nola planteatzen da? Beti bezala, albaldin bada irabaztera, aldik eta estropada honena egitea, eta hortxe gaude burrukan, hortxe 4-5 segunduta Hondarribiakin, mantentzeko gai gehan oain, ez duen galtzen segundu asko, eta hor mantentzen bagea bukera arte beti aukera ditugu. Hoixe bera esan digu Makazagak estropada aurretik den namatera. Gu beti etortzen gara, estropa guztan da namate etortzen gara, mutilak aurrean ibiltzeko izugarrizko gogoakin dabiltza, lanean oso ondo aidia, konfiantzakin eta badakigu emaitzak etorreko diala. Sorte hon, Iñaki. Eskerrik asko zuei. Maniobra ostean eskainiko dizkizugu Makazagaren hitzak, gaur hemen dantza handia dagota. Hemen Hondarribia! Amunarriz! Orain txeskatzen balizarako, orain txeskatzen zarritzeko. Gaineru bateko bentaja du. 3 Kaikuri, 4 Oriori. Orain altxatzen dute, ¡Síguele! ¡Síguele! ¡Oridei! ¡Síguele! ¡Atento, Txalo! Jabok 6:27 markatu du. Bigarren ziaboga. Hondarribia aurretik. 6:17, 10 segundu bizkorrago. Kaiku oso estropada txukuna egiten ari da, bigarren. 2 segundu gehiago Kaiku, Orio Laura, Tiran 7. Kaiku kostu egintzaio ateratzea, Hondarribiarekiko nik uste dut. 3 orain. Hemen Hondarribia. Pero hay que lanzar un gato y maru guamar. Aurreko txandan kabo izan da nagusi, Hondarribia kabo baino 10-11 segundu bizkorrago ari da. Ea orain Orion dagoen tokian lehen hortartea zabaldu die bestei, ea orain zer gertatzen den. Nik uste dut irakoitzera bat joan dela, iruditzen zait estrigorren. Babesaren bila, pentsatzen du. ¡No tengas miedo, ¡Vamos, Lea! Kaiku eusten ari da, albistea da. Hori Zurinaga da. Asteazkenean ere, Bizkaiko txapelketan Carmen Egunez 8 segundura ibili zen, eta bai Kaikuko eta Urdaibaiko jendeak esana, Urdaibairen kalea hobea amentzen, asteazkenez Lekeitio. Ez badabil, Bizkaitarraren inguruan duda zeudela, baina badabil. Eta argi 2 segundura dago eta hori oraindik ere estropadan 5 segundura.
Eta txanda honetan denbora gehien galduta, tiran Galiziarreko Suso Núñezekin gaude hemen ordezkarien armaia honetan. Suso, ¿qué opinión te merece a ti este campo de regatas de Pasaia? Hombre, es un campo muy vistoso, pero hoy, ya ves, siempre pasa algo. Hoy ha sido la Galerna los que han perjudicado la primera tanda. Y bueno, la segunda y la tercera parece que vamos en las mismas condiciones y nosotros ahí peleando a ver si somos capaces de aguantar el cuarto puesto. De momento en la primera ciaboga marcabais todos mejor tiempo que los de la segunda, que Cabo en este caso. Bueno, sí, pero bueno, aquí hay muchas ciabogas y si una regata normal ya tienes 3 posibilidades de que te pase algo, aquí hay 5. Entonces lo que hay que es asegurar mucho en las ciabogas, intentar que te salgan lo más rápido posible y después no quedarte descolgado. Decía Mario, el de Cabo, antes que en Galicia es bastante más habitual ver un campo de regatas de estas características. Sí, bueno, en las últimas temporadas han puesto varias regatas con este sistema. Nosotros cuando remamos allí el último año en la Liga Gallega no había ninguna todavía. O sea. Bueno, mucha suerte para Tirán. Venga, gracias. Lanean ari da Tirán, eta lanean jarraitu behar dute guztiek, eta Erne Oriorekin lidertza jokoan du eta une honetan. Txanda guztien denborak gurutzatuta GPS-aren bidez, Hondarribi, Kaiku, Cabo, Orio. Hori litzateke sailkapena. Eta horrela amaituta, Hondarribiak jan egingo lioke errenta guztia hori eta lidertza hartuko luke, Ibor. Bai, ea nola bukatzen diren, orain beste segundo batero izai hori, eta hor Hondarribiak gainetik kentzez duena, eta hor txelapaz horria bezala pegatuta taramana, Kaiku, bi segundora, argi, ziabogera, oraintxe, estropa erdian dirata. Aurreko asteburua berdena izan zen, eta gaur horrezko txanda honetan hasiala eginda. Horrela xeazi. Begira, berrirua giratu, hankarrio. Kabor 9:40 markatu du, 9:27 Hondarribia. Ea irteerak. Kaiku biter dira. 3 segundo eskas, Hondarribia Kaikuri. 9:29 borobilduta. Orio zazpira, 9:40 behin-behineko zailkapenean bosgarren litzateke puntu hortan, balitza hortan, baina joan da etorri egin behar da, hobe urrengo erreferentzia. Egokiagoa eta osoago. 9:40 denbora izan da Oriorena, Tiranek 9:47, Tiran behin-behineko zerrenda hortan, 3. ziabogan, lan erditan, San Juanen aurretik 6. litzateke. Ta maniobra ostean, Hondarribi Kaikuri 3, Hori 7, Tirani 13. Hau da eguraldiak osatzea, Miguel? Lehenbiziko txandako irudiak ikusi edo rengoa ikusi, zentsatuko genuke egun ezberdinetako estropadak direla. Hori garbi dago, eta hor kaltetuak lehen txandako 4 arraun elkarteak. Baina, txanda honek berak, horrezko txanda honek berak, oso irakurketa sakona merezi du. Orio gaur aldaketak, iar estropada etxean, zeratako arraularia sartu dituen Makazagak, Kaikuk zer egin duen. Momentu honetan Orio 5. legoke, zelkapenean. Eta zer egin duen Hondarribik gaur, eta zer egin zuen Gipuzkoako txapelketan, eta non diren entrenatzaileen helburuak. Hor, gai asko, hausnarketarak. Bizkar kolpe bat eskatu. Bizkar kolpe bat, mutil. Bat! Zi! Bat! Bat! 37 paladan. Que nadie se vuelva loco. Aurren obliga la cabaz. ¡Anca! ¡Au, au! ¡Au, au! Segi! Jendea isilik, Bat nautzi, patroia, Lehenko arrantza ontzietan bezala. Patroia bakarrik izketan. Isili jendea. Segi! Gaitz egiteko, hor dira, Carrion, Puertas, eta osertzere bai. Osertzaldak. Eta askotan aztu egiten zaigu, baina hor kontraneketik ez dira horren dabilen mutila, Bertiz, inigo horrek, bai, horrek urteak dara matza hor. Horrek ere baditu baloia. Baditu baloia. Ongi irabazitakoak.
Kaikukoek ere estropada bikaina egiten ari dira, eta Pedro Mani abandori galdetuko diogo hori sebera injusto ere. Aldaketak bai, baina estropada bikaina Kaiku. Bai, Domekaro eta Zapatero da gaiz kanbiaten hor 3-4 persona, eta ikusten ez dira jaitzen trainores da, pasan astetik gona, ikusten batez ere mantentzen dugu, eta baita emaitzak ere bai. Dolu eguna gaur Kaikutarrentzat. Bai, gai genuen aprobetxatu gaur Sabino Gerriomezkorta, Javi Gerriomezkortaren aita parte hilda, eta gure partetik bezarkadari bat bere familiari. Oia megota sorte hon. Bale, eskerrik asko. Hemen da, Hondarribia, Kabok 13 eta 12 laugarren ziabogan, Hondarribiak 12 eta 58. Kaiku, 3 segundura, handa orain Orillo 7. Eta hemen dator Mardo kontrainerua, Tiran. Estropada ikusten ari gara, baina ikaragarria. Hondarribi Kaikuri 3. 12 eta 58 Hondarribi. Orillo 3. tokira, igo da, eta hori albiste ona da. Lidertzari eustea da eta erronka orain Orillotarrentzat. Estropada puntu honetan, aipatu Hondarribiak eta Kaikuk abiadura berdinean daramatzatela, 10 minutu. Ia 10 minutu eta bestetik, Oriok nola eusten dion egun txarrori, nola baita esateko. 8-9 segunduan da, ea aguantatzen duen, erori gabe eta puntu gehiago gandu gabe. Hori ikusgai dagoena. Kaiku ez du gainetik entzen Hondarribiak, Bai, eta leheno Hondarribiko arraunlariak eta aipatzen ari ginen, eta ze pentsatuko ote du, guain pentsatzeko indarrik ez du izango, baina Xabier Etxebestek, Kaikurekin halako garaipenak lortuta orain Ama Guadalupekoa traineruan, eta hor ari da bera. Hor peto-petoa da demoraldi honetan. Bai. Xabier Etxebeste ez dugu deskurrituko orain, ligako harinik, mutil harinik onenetakoa, Orion, Urdaibain, Castron, Kaikun garaipena lortutakoa, eta nik ustez beste gainontzeko asko bezala Hondarribia honi bire puntu ematen diola. Baina hau ez da erabaki oraindik, Ez da erabaki hau oraindik. Hondarribia momentuz estropadaren buruan da, irudietan ere bai, eta hemen ordezkarien armaian Frantxis González Etxaberrirekin gaude. Frantxis, zer gertatu zen Gipuzkoako txapelketan? Nik uste dugu han ere oso estropada hona egin genuela. Mikelek aldaketa batzuk egin zituen, bera 19 lagunekin ari da lan egiten, eta ikusten dugu nahiz eta aldaketa batzuk egin, taldea maila ematen duela. Gaurkoan estropadaren buruan, baina Kaiku hor 2 segundura. Hortxe dago, oso estropada estua, 3 segundoren bueltan gabiltza, eta, hendik estropada gelditzen da. Berden arteko beste astebukara bat izan daiteke? Horren bila etorri gara, itxaropen horrekin, momentuz lanak oso ondo egiten ari gara, ea bukaera ere alaxe den. Sorte hon. Bale, eskerrik asko. Enorme! Begira zer dioen, Amunarrize. Minuto bat eboga! Kaiku Laura, Kaiku ere estropada handia egiten ari da. Orio 11, hortzak estutu beharrean dira Orillotarrak, Orio kabo baino, segundu bat bizkorrago. Itzulerako luze eta nazkarra bat hortzen ari da, Orio kabo baino joatean lanak ditu. Orain beste segundu bat handi Hondarribiak Kaikuri, Hondarribia aurrena bada. Kaiku 2. da, Orillo 3. Sailkapen nagusian berdindurik geratuko dira Hondarribia eta Orillo, eta Hondarribiak bandera eramaten badu, bakoitzak 2 bandera. Kasu hortan berdinketari esker, baina azken egunean berak irabazi duenez, aurretik joan denez, Hondarribiak hartuko dute lidertza. Asko esatea da, baina badaezpadan hartu zuen hartua. 16-17 Hondarribik. Kaiku 3, handa Orillo 13. Tiran Zabaltxo, Tiran. Orillo geratu egin da orain, Albiste txarra da hori Orilloren. Kabok 16-29 markatu du, Oriok 16 eta 30. Tiran 17 segundura, 16 eta 35 Portugaleteren atzetik. Behin-behineko zerrenda beraz, Hondarribik, Kaiku, Kabo, Orio, Portu, Tiran. Orillo erritmoan eta Ziaboga festa bukatu da, jaun Andreo. Orain, azken luzea. Hay que joderles,
Hori da. Irakoitzeko orantxe eman dio referentzia Kaborekin direla eta eutxe egin behar da. Hori da mezua, garbi. Eta aurretik, nik uste dut, Hondarribiak eta Kaikuk jarraituko duten estrategia orain izango da, buelta eman, eta lehenbailen ireki tartea. Ez utzi, azken txampa hasiak izango dira horiek. Bukarari itxaron gabe. Horrolaturen bate darrapatu horieko treneroen bat. Egira salto gan datorren. Hondarribi Kaikuri, 4-5. Hondarribi bandera bila doa, eta lidertza bila Jaun Andreo. Sigue aquí, no cierres todavía. Sigue aquí. Orio Tarrako oti lanean. Bihar etxean arituko dira, Orioko kanpina bandera izango da jokoan. Erlojupeko lana. 37 palan, Orio. Nik uste dut orain Hondarribia pixka bat Baborrera etorri dela eta Kaiku barkatu Hondarribia pixka bat kaleari utziz Estriborrera eta Kaiku kontrakoa Baborrera jo duela. Hondarribik 4 segundu Kaikuri, Kabok aurreko erreferentzia markatu du 19:48, baina txanda honetako 3 traineru behintzat aurretik izango dira. Tiran behar bada ez, Tiran Kabo baino 4 segundu motelago doalako, baina beste 3 aurretik. Hondarribirentzat helburu bikoitza orain, bandera eta lidertza. Oriok 53 punturekin ekin dio lanari, Hondarribik 51-arekin. Aurrera bada eta Orio 3. puntutan berdindurik izango dira. Baina Hondarribiak gaurko estropadan garaipena lortuta, hortxe eramano du lideraren elastikoa. Zurinaga 51 bat erdian. Honen tonua ezagutzen dugu dagoeneko, eta banderarik ez du eramango baino gozatzen ari da, Azkar dabilda Bizkaitarra bai. Orio Kaikuren ueran sartuta orain. Uera aprobetxatu nahian. Jose Luis Korta arraunekin eta ari omen da. Segundu banondik irabaziko. Toleteren bat ere moitua dugar. Ba begira, bata mugitu, beste aldatu, ez da bilbide okerretik. Kaiku, bigarren, Hondarribia, Jaun Andreo! Hondarribiak, bandera, eta lidertza, bai Hondarribia, 19:51, Kaiku, 3 segundora bigarren. Traineru terdi. Eta 19:34 Kaikurentzat, orantxe Oriok 19:42. Kaboren aurretik 3. tokia. Albistea hori da, salbatu egin du, puntu bat hor, puntu garrantzitsua. Tiran sartu da orain 19:43. Hondarribiak bandera eta lidertza. Lidertza Oriorekin batera, baina hortxe da goian Hondarribia egun borobila. Hori mutilen posa ikusi aizea ere, 6 kilometroko abiadura eta norabidea aldatuta. Bataz beste ekialdetik. Ibon Gaztañazpi, estropada harrigarria ikusi dugu gaur ere. Dotorea ikusi dugu, dotorea. Lehenbiziko txandakoek ez dute hori esango, baino bikaina ikusi dugu. Eta hori barkatu Hondarribia eta Kaikuren arteko borrokan. Hondarribiak hasieran tartetxo bat ireki du eta egiba 17 minutuan ia, hortxe 2 segunduan joan dira, azken Hondarribitarrentzat bandera Oriok, 4. kale hortatik gaur sufritza tokatu zaio, lidertzari ez dio eutxi, baina nik uste dut, azkenean 3. izan dela, eta hemen pilpilian dagoela liga, eta hori, ikuskizunarentzat ona da, eta irudi honek, orain normala da, utiliak isilik eta lur joka egotea. Baina hauxe da kirola. Informazioaren zain edo ez, informazioaren zain. 63 puntu izango ditu Hondarribiak, Oriok 63 baita ere. Kaikuk 55, Tiranek 51, gogoratu bihar Orion, sailkapen nagusiaren arabera izango dela estropada erlojupekoa denez, hori dio araudiak. Demoraldian zehar, Zarauzko ikurriñaren aurretik beti, igandeko txanda larumateko denborekin antolatzen da, baina kasu hontan ez erlojupekoa delako bihar Orio. Eta hemen sailkapena, gaurko sailkapena, 19:31 Hondarribiak, Kaiku, 2. Orio 3. Gero, Kaborentzat gaurko eguna oso bikaina. Tiran 5. Gero Portu, San Juan, Zierbena, Urdaibai 9. Urdaiberentzat gaurkoa kolpe handia. Naturaren eraginez noski. 10. Astillero, 11. San Pedro, 12.
Pedreña. Eta ikusentzuleok, sailkapen nagusia era honetan da San Miguel Ligari dagokion sailkapena. Gaur, Lakaixa bandera Hondarribiak irabazi du, baina bigarren sari bat ere badu Ama Guadalupeko traineruak. Sailkapenean Hondarribiak 63 irabazitako banderak 2, Oriok ere 2, beraz araudiak dio azken eguneko nagusia dela aurretik. Beraz hori Hondarribia da. Kaiku 3. 8 puntura Kaiku, Tiran gero 4. Kaiku ez da apartean, Ez da inurruti, baina koska dago. Tiran 4, Kabo begira non kokatu den, 35ekin 5. Zierben harrapatu du. San Juan gero, Portuko 22, koska dago gero, Astileroko 24, San Pedroko 22, Pedreñak 5 Urdaibak, Ken 37. Bekaldean ere, desente argitu dira gauzak, Ibon. Bai, bekaldean eta bagoikaldean. Aipatuko dituzke hola motxian, pare gauz. Hondarribiak 3. egunez jarraian, horrezko txanda irabazi duela, horrek zerbait esan nahi du, eta kontutan hartzeko modukoa. Bestean niretzako oso esanguratsua, Kaiku. Asteazkenean estropada harrigarria egin zuen. Mundu guztia esaten ari denean, ez ditek liga lehiatuko eta bar, gaur 4 segundora sartu eta estropada bikaina egin du. Bestetik kolpea... Begira barkatu, 3 puntu Zurinagari gaur, hori ere aldeko. Irakoitzi bat. Hori da aurrenekoa, hori da, Kaikuren inguruan ari nintzen, dagoeneko hor 3 aipatzen genituen, Orio Hondarribi eta Ordebei, eta Kaiku ere horrei godela, eta gaur estropada harrigarria egin duela. Kolpea Ordebei nintzat, bere atzetik gorako bide horretan, gaur 4 puntu bakarrik eskuratu ditu, eta, kolpea handi samarra, naturak ala nahi izan duelako, eta bestetik, aipatu nahi nuke ere bai, Portugaletek, pasaden larun batean, Pedreñako estropada eta gero zuloan zen, eta 2 estropada onkateatu ditu, eta, arnaz pixka bat hartu du bai. Ordoa, Hondarribia, Seba Munarriz, elastiko hartuko du, eta baita ere Ikurriña. Lakaixa bandera Amunarrizentzat. San Miguel Ligako lidertza markatzen duen elastikoa ere bai. Horda lekuko bezala, Alex Txikon. Mendizalea hondia, posik irifartxu hau ere. Mendi gailurretan baino lasaixeago behar bada. Arraunen porratu nahi bendu, badakit. Eta orain, Lakaixa bandera, 3 sariak ere bai, jakina. Horda Munarriz. Eta bandera hartuko du orantxe. Txapela ere bai, jakina. Egun ederra Hondarribiarrentzat. Kirola horrelako zea da. Gipuzkoako txapelketan Orio nagusi. Eta aspaldiari ginen komentatzen Hondarribia liga honetan helburu finkoekin eta helburu handiekin ari dela baita ere. Eta asteburu honetan aurrekoaren bidetik hori konfirmatzen ari dira Orbañanos eta bere mutilak Ibon. Bai, nabarmen, oraintxe bandera emango dio. Seba Munarriz. Beste bat, Sakurako. Hortan ere oreka. Hori jok bi, Hondarribik bi, baina gorputzaldi ezberdina, batzuk hasieran, ea biak. Eta gero askotan, gu kazetariok eta hemen begirari garenok, ia emaitzari bakarrik erreparatzen diogu edo arraunketari edo estropada egunean ikusten dugunari. Jakin egin behar da gero, traineru hauek ze unetan dauden, prestaketa mailan, ze nolako asteak izan dituzten, rotazio mailan, alegia hor badaudela, datu mordo bat eta eragile mordo bat, guk ez dakizkigunak, eta askotan gu jarduten gara, ikusten dugunarekin bakarrik, estropada egunean ikusten dugunarekin baino, hor barruan gauza asko izaten ditu, prestaketak, kargak, neurriak, eta hori entrenatzaile bakoitzak egingo du, taldea ze momentutan dagoen. Arrauna gora, zorionak Hondarribia, aurrera
gara galdara. Amon Arriz posik, arrandariak posik, Ondarribiko zaleak posik, eta Frantziz González Etxabarri ere posik, zorionak, sari bikoitza gaurkoan bandera bai, eta sailkapen nagusiko lehen tokiera bai, zorionak benetan. Bai, eskerrik asko. Bueno, esaten duzu bezala, poz bikoitza ez, estropada bikaina egin da gero, asko sufrituta, Kaiku hor bertan zegoen estropada guztian gure atzetik, baina azkenean lortu du, garaipena eta bide batez lidertza ere. Olako bandera irabazi ondoren gaurko eguna borobila izanik biharko estropadari nola ekingo diozue? Bueno, gu beti bezala, badakigu gauzak oso ondo egin behar direla hor aurrean egoteko, eta badakigu biharko estropada ere nahiko berezia dela, errekan da, marearen goraberak izango dira, eta, bueno, bildu pixka batekin ere, ze goeratan arkitzen dugun. Ondo ospatu. Vale, eskerrik asko. Ama Guadalupekoa trainerua izan da gaur hemen nagusi, Pasaian hor San Pedroko irudiak, Pasai Don Ibane, San Pedro, ze bikaina, ze giro ederra hemen arraunaz gozatzeko, nolako estropada berezia da, zein luze, bozi aboga, baina egia ezan gozatzeko estropada da, gozatzeko eguna, eta Hondarribiarrek gaur estropada bikaina, estropada borobila egin dute. Aurrez emakumeen mailan, gaur Euskotren bandera, Ibaikak irabazi du, eta Ibaika da liderrak gogoratu, Ibaikak 11 puntu dituela Euskotren ligan, San Juanek 10, Zumaiak 5, Zumaia egungo txapelduna da, eta Meirak 4. Gaurko albistea hemen, Hondarribiak bandera eta lidertza lortu dituela, baina albistea izan da, gizonezkoen lehenengo txandaren atarian, galerna izan dugula, eta enbatan markatu egin duela estropada, eta batipat markatu duela lehen txandan aritu diren 4 traineruen zeregina. Zalantzarik gabe, eta hor favorito nagusietako bat txanda horretan joan da, bandererako lehien sartzen ari dena, Urdaibai, eta nabarmen lehia hortatik kanpo geratu da, eta beste 3 untziak ere, San Pedro, Pedreña, eta Astilero nabarmen kaltetura. Hor dago zalantzarik. Ea ba, hortxe da. Gaurko irudirik onentsuenak ikusten ari gara, denboraz nahiko ongi goaz, borobiltzeko gaurko emanaldia, gero sega saio bat ere izango duzu ikusgai, Juan Alegorburu lankideak prestatutakoa, eta hor gaurko beste garailea Cabo da Cruz. Cabo da Cruz gaur estropada 4. postuan amaitu du, eta Cabo sailkapen nagusian 5. kokatu da. Tiran 4, Cabo 5. Hor dira galiziarrak. Hori da, emaitza ona, hori ez da kasualitatea, txanda irabaztea eta azken estropadetan erakusten ari den errendimentua kontuan hartuta, eta, aipatu Cabo de Cruzen inguruan esan, lehenbiziko kaletik joan dela, Hondarribia ere bai, eta hemen lehenbiziko aldia dela, bandera, lehenbiziko kaletik irabazten dela, ez dakigu kalea gero hobea txarragoan naiz ausartzen izatera zeintzen, datu bezala hori izango dugu. 4. edizioa da estropada hau hemen jokatu dela, Bosia bogetara eremu honetan, orain arte lehenbiziko kaletik etzela irabazi, Hondarribiak hortik irabazi du, Kabok ere bai, guk hor botako dugu, barruan joan direne gaiek erreferentze askoz ere fidagarriak izango dituzte. Zeinek esan behar zigun, zailkapenean orain pare-parean izan behar genituela Orio eta Hondarribia, Ibon Gaztañazpi, Orio, hasierako txampa, liga honetan ikaragarria izan zen, makazagarren mutilena, eta orain hortxe da Hondarribia pare-parean, berdindurik dira, baina bi bandera gainera bakoitzak, gaur Hondarribia hori jantzirik. Hori da, okerrezpanago Galiziatik bueltan, Bartzelona, Sanxenxo eta Bueuko estropaden ondoren, Oriok 7 puntutako abantaila zuen, lider sendo garbi koska bat besteen gainetik edo Hondarribia eta Kaikuren gainetik ikusten zen, eta pentsa 3 estropadetan Hondarribiak irauli edo berdindu egin du egoera, eta hor borroka hortan sartu da bete-betean. Baina nik aipatuko nuke, azte oso esanguratsua izan dela. Oriok eta Urdaibaik irabazi dituzte probintzietako txapelketak. Titulo ofizialak dira, klubaren palmaresa loritzen dutenak, irabazi beharrekoak eta garrantzitsuak. Titulorik, meritorik, ezin zaie kendu inondikan ere. Baina bigarren egin duten bi ontziek, azte azkenean, ez zeukaten porrot sentsaziorik, ez da gutxia horik ere.
Hondarribiak aldaketa asko egin zituelako, Arrobiko jendea sartu zuelako, eta Kaikuk ere ez nahiko gertuan ibili zelako, eta 8 segunduan bakarrik etorri zirelako, han egon zirenen ustez, kale kaskarrago batetik. Gaur ikusi dena zer da? Lau ontzi horietatik nik uste dut edo noiz bandera eraman dezakela. Hor da beraz, Ibon Gaztañaspiren hausnarketa, minutu erdi bat Sara Gandararentzat, Sara galerna tarteko, zuk hasieratik iragarri duzu zerbait izan zitekeela, baina emozio ikaragarriak gaur ordezkarien armailan, ez da? Bai, eta gainera Uripean emango dizuegu gaurko agurrak, gaur tentsioa nabari, batez ere lehendabiziko txanda horretan, enbatak erabat baldintzatu duelako gaurko estropada, aizeare sakar sartu zaigu, eta iasan eguneko irudirik ikusgarriena niretzako bai behintzat, ordezkariak eurek eusten armaia horrek alde eginez zezan. Sekulako ikuskizunak gaur hemen Pasaian estropada berezi honetan, eta besterik gabe Mikel bihar gonbita luzatu nahi diegu geure ikusentzulei, Oriotik emango dugulako emanaldia, eguerdiak izateko 5 minutu txuren faltan, besterik ez. Ederki Sara, bagoaz, bixigu festa Orion, arraun festa dugun bihar? Bai, seguru baietz, hori seguru izango da. Gaur ikusi duguna eta gero, bihar zerbait izango da, ikusteko moduko Orion. Ederki ba, eskerrik asko eta ongi bukatu eguna. Ondo segi, arrautzaleok, bihar arte. San Miguel Liga, denok egiten dugu arra. Parte hartu eta eskuratu VIP sarrerak.